Bueno, Lander, alde batetik, ekitaldi politikoa daukazue gaur, portuaren inguruan antza, ez? Bai, gaur, bueno, data garrantzitsua, lehenik, bueno, portuaren inguruan hitz egingo dugu, asko jorratu dugun gaia da, ja urte bete, bi urtetan egon gera hitz egiten, bueno, armak egiten dituzten rutekin, bideekin, Bilbotik pasatuta, bueno, han, bueno, ekialdean dauden guden inguruan, eta gainera daukagu, bueno, gonbidatu bezala Ina Robles suhiltzailea, bueno, dakigunez, berak oso argi utzi zuen behin ez zuela nahi bueno, suhiltzaile bezala babestu armen merkataritza, eta bueno, ba, hortik arazoak sortu ziren horren inguruan, baina bueno, horregatik ekitaldi bat bai portuaren inguruan, eta bueno, baita ere desobedientza zibilaren inguruan. Baina baita ere, bueno, da gaur data garrantzitsua, de azararen 24a da, azararen 25aren bezpera, eta baita ere berdintasunaren inguruan hitz egiteko eguna. Eta hainbat galdera botatzen ditugu gaur honen inguruan. Lehenengo galdera da, ea zeintzuk diran Eusko Jaurlaritzaren intentzioak berdintasunaren inguruan eta indarkeria matxistaren aurkako borrokan, ez? Ikusti ditugu gaur egun aurrekontu batzuk ez dutela priorizatzen indarkeria matxistak. Hitza batzuk autobomboa egiten dute, baina gero aurrekontuetan ez daude reflexatuta beharrek diren partidak borroka honetarako. Hau da, gainera ikusten dugu nola beraien berak egin duten genero azterketaren testuan, bueno, aurrekontuen inguruko genero azterketaren testuan agertzen da nola berdintasunaren inguruko partida batzuk, bueno, perbertsoak diren, ez? Edo bueno, hor dauen bretxa salariala nola luzatzen duten, nola kronifikatzen duten, edo nola kontziliazioari laguntzarik ez dioten ematen, edo baita ere aurrekontu duten memorian agertzen da argita garbi jarrita Eusko Jaurlaritza jarrita nola indarkeria matxista jasaten duten hainbat emakumeek, hau da, emakume erdiek diru laguntzak eskatzen dituztela eta ez dituztela jasotzen. Eta gainera ez dituztela jasotzen arazo burokratikoagatik. Eta ez dago, baita ere, ez dira aurkeztu honen inguruko bueno, soluzioak. Horregatik uste dugu akats bat izango zela Bildu bezala ezkerrekoak deitzen diren alderdiek horrelako aurrekontu batzuk babestea. Atzean berdintasuna eta indarkeria matxistaren borroka atzean uzten duten aurrekontu batzuk. Eta beste aldetik argi dago, bueno, guk bere proposamenak aurkeztu genituen, urte batean gastatzen diren buruzko edo pertsona bakoitzeko 14 euroak 25 eurora igotzea berdintasunean. Ez eskoa eman ziguten, bueno, hori aurrekontu negoziazioan eman zen, eta animatzea mundu guztia, jutera manifestaldira bihar, gure kasuan, bueno, Gasteizen, Donostin eta Bilbon, nire kasuan Bilbon egongo naiz, eguerdiko 12etan, Jesusen Bihotzeko plazan. Aurrekontuak aipatu dituzula, oso argi daukazue jarrera, planteatu diren moduan inoaz ere ez dituzuela babestuko aurrekontuak. Bai, argi dago, azkenean gure proposamenak mai gainean jarri genituen, eta 15 proposamenetik 14 atzera bota zituzten, eta 14 hauen artean badago nik esan dudan bezala berdintasunaren inguruko proposamenak, hau da 14 eurotik 25 eurora igotzea pertsona eta urteko gastua. Beraz, hau ikusita ez dagoela negoziatzeko borondaterik, guk argi utzi genuen ja atea itxita zegoela guretzat aurrekontu hauek negoziatzeko. Bestalde batetik, Euskadiko estatutua, Gernikako estatutua betetzeko falta ditu diren eskuduntzak eskuratzeko negoziazioan, astelenean bitariko batzordaren bilera izango da, horri begira aparteko ezer espero duzuen? Beno, behitu, gu beti esan dugu argita garbi Gernikako estatutua bete egin behar dela, eta horretarako eskuduntza guztiak jaso behar ditugula lehen bai lehen. Eta, beraz, beti izango da positiboa lan egitea horren inguruan. Ez dugula nahi da urte askotan izan den bezala eskuduntzen negoziaketa erabiltzea gero beste negoziaketa batzuk hor erdian sartzeko, ez? Alderdien arteko negoziaketak, adibidez, ikusi genuen nola igaz, bueno, ba, kupoaren negoziaketa eta aurrekontuen negoziaketa nahastu egin ziren. Ez dugu nahi horrelako gauza gertatzea eskuduntzekin. Beraz, espero dugu Eusko Jaurlaritzak bere lan egitea
beharrekoak dire, beharrezkoak diren eskuntzak eskatzen, ez? Orain badago gainean kartzelen edo prisioen eskuntza, eta espero dugu Espainiako gobernuak ba ulertzea Gernikako estatutua beharrezkoa dela betetzea eta bueno, ba euskal herritarren eskaera zilegia dela geure eskuntzak izatea. Esker.